orain dela gutxi gogoratu zenidan podcast batean, anekdota txiki bat, nik ahaztu nuena, eta komentatu hor dauden solaskide horiei nola behin tur batean, salidara berandu iritsi ginen eta ze apuro pasan dituen. A ber, kontatu horiek. Claudio, aitortu behar dizut, banekiela hori izango zuela. Hitz egiten hasi den bezala esan dut, badakit zer kontatu behar duen. Konta, mesedez, zer gertatu zen berandu iritsi zinetela. Biak? Turrean, biak ez, talde osoa. Eta zer gertatu zen? Bueno, Frantzeko turrean, normalean, taldeak ordu terdi lehenago iristen dira irtera arrasto horretara, autobusetik jetxi, jantzi, dena prestatu, eta sinadura gunera juten gara, aterako garen seinalea ematera edo. Sinadura eman, eta berez ere autobusera bueltatzeko itxura dago, eta kafetxo bat hartzen ari ginen, talde guztiak autobus barruan, danak prest kaskoa jarrita, beta horrekoak, zapatila, goitik bera ondo jantzita. Eta irratitxoa izaten dugu, taldekideen artean hitz egiteko, zuzendariari edo zen gauza esan barba diogu, aginduak eta jasotzeko. Eta kontua da, kafe hartzen geundela, halako baten irratitxotik entzun genuen. Mutilak, nuntzaudete, gu atera gera. Eta hola behiratu genion elkarri, 8 lagun geunden, 9 garna falta zen, 9 garna irteeran zegoen, Iñaki Isasi, gure taldekidea. Eta arek ikusi zuen tropela bazi joala irteera mana zela, eta euskaltelik ez zuen ikusten inguruan, eta horrexegatik irratitxotik abisatu gintun, eta gu geunden, 500 metro atzerago autobus barruan kafea hartzen, lasai asko, imaginatu nola atera ginen autobusetik. Eta nola atera zineten? Korrikadanak bizikletak hartu, abiatu ginen, eta nik ez dakit, 10 kilometro eman genitun, jazarpen frogan, euskalteleko 8 txirendulari tropela harrapatu nahian, eta zorionez, hori etzen egunkarietan atera, etzen kazetariek ez zuten horren berri eman, ze benetan etxera joateko arriskoan egon ginen, eta nik uste hori bai historiko izango zela. Kafe batengatik, Kafe batengatik, pentsa.